Opa, de noi, de prodigi eatzen hauzue, beste geberantziako bazkideen arteko zozketa bateko, ba bueno, sari banaketan. Ja bigarren hilabetea da egiten dugula, eta, bueno, ba, ionetakora hor listan ikusten dizuten partaideak apuntatu dira. Ionetako jolasak zian mantentzen genuen The Witcher 3 eta Star Wars Battlefront eta aldatzen genuena zen Arken partez Rocket League izango dugu oraingoan. Eta bueno, partizi pante hauek izan dira eta bueno, zozketatzeko emango diot sorte ona guztioi eta irazleak bajolaz bat irazi du. Ale ba. Ba, 19. Zenbakiak irabazi du, zorionak, jarriko gara zurekin kontaktuan, eta bidaliko dizugu zuk eskatutako jolasa. Eta orain, gaurkoan, beste bazki, zozketatxo bat ere egin behar daukagu. Hau edia zenbakiak, eta hau edia ikusten aizatenak, Gemerauntzia sarietako parte hartzaileak, parte hartze hartu zuten guztiak, eta hiru jolas hauek zozketatuko ditugu. Gods will be watching, Insurgency, FPSA, eta The Beginner's Guide alako esperientzia jolasa. Eta God will be watching uste puzzle alako jolas badala. Hortaz, momentu batean, hau borratuko ditut. Hau jarri. Eta, ai, sariak hiru jarriko ditugu, hortaz, lehenengo postuan ateratzen danak iraziko du Gods Will Be Watching, bigarrengoak Insurgency, eta hiruarena da The Beginner's Guide iraziko, ba, bueno, hau edia parte hartzai guztiak, eta, bueno, irabazleekin zuen korreo baditugu, beraz jarriko geha kontaktuan, jolasak bidaltzeko, eta, bueno, sorterik onena, eta ikusitzagun hiru irabazlea zeintzu dian. Ba, behira, Gods Will Be Watching, Ander Juarrozek irabazi du, Insurgency Amaia Hernandez Auzmendik, eta The Beginner's Guide, Aitor Aretxak irabazi du. Ba, bueno, hiru irabazlei zorionak, parte hartzai guztiei ezker gazko, eta beste hilo batean ikusiko geha, urrungo hileko gogoratu. Urrungo otzaileak 10ean izango dugu bigarren zozketa, edo hirugarren zozketa, barkatu. Eta, bueno, bi jolas mantenduko geha, ikusiko beharko dugu zein jolasa aldatzen den. Eta besterik gabe, urren arte.